Hortxe gomendio batzuk, oso garrantzitsuak, albo batera utziko dugu San Juan gaua eta bestelako gaiei helduko diegu. Gatozen orain txapeldun batzuekin alegia Gipuzkoako pintxo lehiaketako irabazleekin. Hondarribiko Grand Sol nagusitu da ipatutako txapelketan Mika eta Mikel sukaldariek adi. Susi faltxua prestatu dute, muskuiluz betea eta tomate ezkatekin mokatu ederra eta irabazlea. Mikel naiz, eta grasoletikan, Gipuzkoako txapelketa irabazi dugun pintxua, paso susia ekartzi dizuegu. Susi falsua, zer da hori? Nik ez daukat, ideiarik. Lasai egon, oraintxe Mikelek azalduko dugu zer dan susi faltxua. Osagaia da alga, bexamel eta muskuilua. Arrukua. Beti gabonetan egiten digu muskuilua, tigria dena. Bai. Eta nanaiak esan zuen egiteko pintxo bat, eta azkenean... Horrekin. Jartzen zute alga. Japoniarra. Bai, japoniarra. Eta oriental bezala. Bai. Gero jartzen duzu bexamel. Bai. Eta gero jartzen duzu muskuilua. Eta matu zu egiten zu forma ja txuxina. Eta gero ja egiten dugu moztu. Eta gero harina eta arrautzatik pasa eta rejitu. Pan-panko, harina eta arrautzatik. A ber, pan-panko hori probatuko ez. Daztatuko ez. Hogi normala da edo? Bai da orientalare bai. Oso, hola. Ez da kasa porendirik. Sekretu guztia kontatzen ari geha, Mikel. Azkenian etxean nahi bauzu egin ez. Sekretu guztia keman bat dire. Agian hobeto etorriko geha Gran Solera eta hemen hartuko dugu. Hemen bezala. Etxean zaterako hemen bezala. Zenbat Gipuzkoako txapelketa irabazi duzu, eh? Bueno, Euskadikoak... Tila bat ditu, nahi. Bai, ez? Zenbat ditu, ez daki, baina... Ez duzu kontatzen, ja. Ez duzu kontatzen, eh? Eta pintxoa montatzeko txapela eta guzti jarri dugu. A ber, nire saiatuko le. Alioli pixkat, puntu amateko, pegatzeko. Gero, hori pixka beltza, gero semilla botako gaitugu, ere bai? Zue ondo, Mikel lan egin gabe. Horrego lako hemen montatuko izu guzti lan egiteko. Tipula bai, prejitua. Gero, hartuko genuke susi bat. Jendeak asko eskatzen du? Irabazte... Bueno, oraina, bai, atzoan zizen periodikoan, oraina ziko da jendia eskatzen. Bai, ez, nabaritzen da, ez? Tomate zidatau. Eta hemen dinora jungo, Euskadiko txapelketara o Espainiako txapelketara? Bai, hemen dinan izango zen, Euskadiko txapelketa, egingo da Onjarbin, eta gero, ja, Espainian, ja, saruan. Gero, jatu pixkat, jabi... Ah, hori importante, ez? Bestela, gero, botatzen begira, eta dena. Dutxatuta, torri gai. Bai, nire bai. A ber. Gero ere bai, okitzen dugu palillo batzuk jateko, eta bestela jango zen eskuaki semilla kontatzen. Hori hau sartientzako. Hau, zaila izago, eh? Bai, ez. Gara batera? Bai, eta hori bukatzeko, zara zen gozatzen zuen. Venga. Mira, hamitu mazen makadu da. Nini ez, eh? Nini ez, eh? Oso, oso goxua, zorionak. Bai, bami esker. Hondarri bitik Mikel eta Marta, Euskal Herria zuzenean. Hala. Bukatuko dugu, eh? Bai. Mundiala. Zorionak, Gran Solekoei pintxo irabazle horrengat.